Lehenik eta behin, gure bezartari ez duena eta elkartasun osoa atxiburiko dukuriko errezortzi laguna. Presoen ez duiren errespetuaren aldeko euskal jendartearen gehiengo zabalaren aldarrikapena kaletik ateratzeko, saiakera bat da polizia operazioa hau. Euskal presoei dagozkien eskubideen aldarriak kriminalizatu eta desagerrarazi nahi du Estatu Espainiarrak. Presoen auzia erabiltzen du Estatu Espainola konponbide prozesua blokeatu eta zapuzteko. Bakearen aurka erabiltzen du Estatu Espainiarrak euskal presoei ezartzen dien espetxe politikak kriminala. Bereziki larria da preso politikoa iziarteko zigorra epakko ezartzeko neurriak indarrean jarri izan. 147/2006 sententzia kondena luzeak beteta ere zigorra biltzatzen duen doktrina gisa ezagutzen dena. Erredentzioak indargabetzea zigorraren hiru laurdenak beteta ere askatasun kondizionala ukatzea eta kondena maximoa 40 urtera luzatzea edo Frantziako espetxeetan urte mugarik gabeko kondenei zigortzea. Tratu krudela areagotuz joan da isolamendu eta bakartzea edatuz eta normalizatu. Dispertsio politikan sakonduz etengabeko traslado arbitrariaren bitartez besteak besteak. Espetxe politika krudel honen aurrean, presoen eskubideen inguruko adostasun handia dago euskal gizartean. Eskubide guztiekin euskal presoak euskal herrian batzea, kondena bete dutenak, irudua dutenak, bete dituztenak eta gaixotasun larriak dituzten presoak jabera ateratzea eta isolamendu eta bakartzearekin dutatzea. Aldarrikapen guzti hauek euskal jendartearen artean oso zabalduta daude eta gehiengo zabal batek bereak egin ditu. Herrira eskubide guzti hauen aldeko lana egin du. Herriz herri, aldarrikapen hauen defentsan kolore guztietako herritarrak ditu. Beraz, Euskal Herri osoaren aurkako operazio bat. Konponbide eta bakearen aurkakoa. Eta gaur pairatzen ari garen polizia operazio honek herri bezalako erantzun zabal bezain irmo bat behar du. Horrela bada, bi dei nagusi luzatu nahi ditugu gaurkoan. Batetik, deituko diren mobilizazio eta ekimen guztietan masiboki parte hartzeko deia luzatzen dugu. Jendartearen gehiengo zabalak adierazi behar dio Estatu Espainiarrari ez dugula horrelako operaziorik nahi. Horrelako operazioak denon aurkako eraso bat direlako. Herri honek konponbidea behar duela, herri honek konponbidea nahi duela eta Estatu Espainiarra horrelako operazioekin amaitu beharko du betirako. Bestetik, presoen eskubideen aldeko aldarrikapena kaletik atera eta kriminalizatu nahi duten honetan bete ditzagun Euskal Herriko kaleak, gure etxetako balkoiak eta txoko guztiak. Euskal preso eta ieslaria etxera lelodun txartel eta banderolekin. Tantaz-tanta Euskal presoen eskubideen aldeko itsasoa osatu ditzagun. Hontaz aparte, ekimen ezberdinak izango dira, oraindik ordua konfirmatzeko dago, baina larun batean Manifa Nazionala egingoa Bilbon, eta bostetan esan diate. Eta autobusak eta saiatuko beha ateratzen, eta ba, jendea pixka eta atentu eroti haula, eta abisatzen zungo beha, eta abisuak izbezta izkiltuen egan pasatu behar eman zuen, ez kokuko nuke. Eta guain familiai utziko egin, eta bihar ere, zortzitan, hemen konzentrazioa egiteko asuma daukagu, eta familia egitzeko ditua, beraien egoera, beraien frenean dakitek. Gure partetik eta eta, bueno, hemen saio.
Mila esker. Ikerrenin urte batzuk eman dikeu, erregatik nago naiz, bandik anan dago, ez dute bukatu operazioa, herrirako lokala miatzen egon dira zazpi ordu, esan dugu tapiatu egin dutela egurrez, eta bazterten dituztela kardabera eskalera, ez dute ikusiko, nola eramaten dituzten, eta atxaldeko iduretan enteatu geha atxiloketa komunikatua dela, esan nahi dugu entzat itxuraz, beti erresokoakin tortura errezteko, saizteko aukera edo arriskoa da, hola, bakizu egin komunikatua da benean edo zorra zorra egin dezaketela, behintzat atxiloketa komunikatua gala, eta segurazkia maia ninguraso bezan zela, ostegunean pasako diala, eta autobus bat aterako dala, gurasoekin, lagunekin eta beste, senidekin, eta segurazkia aukera egon godala bertara azuteko, eta gauza gutxi nahi, piskatzenea galetzen nahi zatezi, zein da akusazio eta beste, Bueno, hemen esatea dugu bateu, pixka bentorkin ezartea, osak pixka kutxin ingo adeu, bueno, hemen esatea da asuntua, bukatu da garrani, bukatzea da gola, eta atento dutuko, eta segitzeko, atento azte esatea dugu. Askerrik asko eta txatik.